Erakutzeko jaken leku bat izango da oraintze bertan gagozan leku hau da Getxo Antzokia, oraintze bertan Getxo Antzokiaren teilatuan gagoz, eta gero nire atzean dagozan hainbat baliabide, esaterako Bizkaia Zubia, Punta Begoña eta Portu Zaharra. Beraz, espero dugu, datozen enpresa guztiak herria oso ondo ezagutzea, baliabideak ezagutzea, eta era horretan gure herria saldu euren produkzio edo euren katalogoetan. Zergaitik aukeratu dugu Getxo Antzokia? Getxo Antzokiaren asmotariko bat izango da hainbat jardunaldi, kongreso txikitsuak, teatroak, antzerkiak, zinemaldiak, hainbat eratako ekitaldiak sortzea edukiko dago helburu Getxo Antzokiak. Eta honek enpresa honentzako itzelesko baliabidea da. Zergaitik dan importante hau? Klase honetako produktuak kontsumitzen daben jenteak, normalean askotan sasoitik kanpo etorri egiten dira, eta horrek denboraldiaren desestazionalizazioa lagundu egiten deuzku. Eta horretaz aparte perfil honetako kontsumitzaileak normalean gama altutako produktuak gastatu egiten dabez, eta horrek herriko enpresentzako etekin ekonomiko bat edukiko dabe.